Goizeko 11:09 entzule ordularian bidertzean saioan zaude esan bezalaxe eta bueno, ane, hau bete gure gaurko gonbidatuei emango diegu paso. A ber, gu hemen oso gardena gara, gauzak diren bezala, ja konfiantza guztiak hartuta ditugu entzulekin ere eta zergatik ez. Salbame bezala guke. Maiketako ekartzen dugu eta listo, osea, gauzak diren bezala. Eta dau maie bete inda. Bai, bai. Gaur gonbidatuek ere ekarri dituzte. Hola bai. Horrela bai, Hola bai. Bueno, ane, zuri utziko dizut behintzat biak aurkezten ongi iruditzen malin mazaizu. Horko sarreratxo egingo dut nik lasai. Vale. Bai. Sarreratxo egingo dut nik, zuk lasai aurkeztu. Hemen de repente idea zaldau dut, ani, a ber, txoin. Bai. Bale, gaur bi konbidatu berezi ditugu. Batetik nere eskubita Pellileku ona, egunon. Egunon, Pelli. Arrosasareko ez, naiz irratiko kazetari, Gaina, datu kuriosoa, Pellietan ni oain dela, zenbatur, bueno, ezki hasi behar, baina karreran ezautu ginen, lehenengo urten batea genden klasen. Bai, asko egiten du. Oida. Hasi ginen 2013. Jo, 12 urte. Vale. Amar urte. Betiari zara zure nere edadekin. Eta urrengo hilabeten ja 30 betetzen jut. Azkenen eta, bueno. Ez ondo da makit, ondo da makit, bai. Listo, Ba, bueno, ala ez autu ginen, da behitut, ez? Ni ere bide horretan, 30 urte bete berdituta duzan, eta Ez que ze momentutan pasazago karrera hoen dela 12 urte hasi genuen Pelli. Asko. Eta behitu, beha hoain, kazetari serio bat, eta ni titiretara bat. Ala da, ni parandulan bidetik unaiz, baina, bueno, gustuan hau. Gaurko reenkuentroa zer moduzkoa izan da? Ondo, eske. Tartean koiziditu duzue? Nun bai? Ez dut uste, zegero lehenengo urtea zatik, gero. Hori da. Nik ikusontzumenak ikas nituen beha kazetaritza, eta lehenengo kursoan baizala batea, bigarren ez dakit igual ez dut uste. Eta ja separa hoin gintuzten. Eta gero ez dara nola... Ez da goierri aldera ez da ez nahi zen ez gara guretzatu. Ez. Baina horrekatik da reenkuentro bat. Hori da. Bai. Oso ondo horrelakoak berdin. Eta bestatik, Eta bestatik. Eben, beste alden dauket. Xabi Rodríguez. Egunon. Xabi, ez da una goingo zagu, goazenetik. Goazen puntu? 6.0. Wow. Urte batzu pasadie. Bai. Eta, gero nere bizin beste papel importante bat betetzen do. Nere kuadrillakoa da. Hori da, bai. Kuia aspalditik ezaunek. Aspalditik oso ezaunek. Bai. 10 urte baino gehixiotik. Bai. Beti batea. Txikitane bai. Honeako txarreako beti batea. Txarreako batea. Bai. Baina, kejauko zea. Honetan da txarretan, bai. Ez nien ez kejatzen. Ez. Gaur hemen, mikro horrein jarri dugu. Hoi da. Nola engainau deten. Eta ez diazu esplikazioik eman honek nola funtzionatzen don, ja bota diazu honeaz, ezeneta, eta venga, ala. Bueno, ekarri izugu gozari ebeintzet. Hori bai, oso eskertuta, ni bakizu jateko lehenengo jartzen izela, así que bai. Oso ondo, Xabi, kuskaztu dana oso ondo. Super ondo fungo da, bai, eta ondo pasako dugu, así que listo. Eski baiet. Bueno, elkarrizketarekin hasiko gara, lehendabizi saioan egiten duguna izaten da, pixka batzuek gehiago ezagutuz, 2 ordu pasako dituzue gurekin, baina 2 ordu horitan, bueno, atala ezberdinak osatzen ditugu, ezta? Eta lehendabizi, elkarrizketatxo bat egingo dizuegu zuek, gehiago ezagutu al izateko, behi zurekin hasiko gara. Goizero, arrosasareari esker, Ataun irratiaren uinetan ere entzungai dugu, noski, naiz irratiaren informazioaren ariaren lehendabiziko edizioa, bertan ahots oso garrantzitsua duzuzuk, eta, bueno, goizeko 8:00 10 bitarte aritzen zara, edo entzuten zaitugu uinetan, gaurkotasuneko zenbait gai jorratzen dituzu, elkarrizketak ere egiten dituzu, analisi mailak ere bai, pixka bat gehiago ezagutzen hasteko nola iritsi zinen kazetaritzaren mundura? Argi naukan bigarren hezkuntzan gizarte zientzietako zerbait ikasiko nuela, ez neukan hain argi zer, eta gero denborarekin bai sentitzen nuen, hor bereziki batxilergo garaian edo, zer egin, zer hautatu horretan, kazetaritza nuela gustoko, eta beti
gustatu izan zaizkit asko, hola, pixkate informazioa betidan interesa izan dut, entretenimenduak ere bere grazia egiten dit, eta azkenean bereziki, esan nuke, irratiak bai tiratu izan didala gehiago, azkenan kazetaritza egiteko molde asko daude, baina pertsonalki niri gehiena gustatzen zaidana irratia bera da, askotan zerbait kontatzeko oso ondo dagolako ere zure karpen txiki batekin aski delako, gakoa den korte hori jarri eta jazta albistea eman duzu, eta horrela gutxinaka, unibertsitatea, antxeta irratia, gero jo nintzen, eta gero bueltatu eta naiz irratira. Bueno, beti denek izatea gogo hori edo ez dakite bideo hori ikusteko aukera hori balore bat bada, zalantza horietan ibiltzea baino, ez dakit. Gustatzen esaten genuen, nire unibertsitate garaian pixkatela brometan aipatzen genuen ere kazetaritza da bizitza, zagitzutan horreitzen duzera horretaz, kazetaritza da bizitza, hori lehenengo maian esaten genuen kontakera. Gero beste ezagun batzuekin hola pixkat kazetari zena izatea, eta holako pixkat mantra batzuekin posfar batzuk egiten gintzen, esan ar txikitxo bat bazeo. Bueno. Aldizkaritan, egunkaritan, webgunetan, sare sozialetan eta beste hainbatetan kazetaritza sortzen duen adituk ere badie. Baina zuripeli zerk erakarri zintuen gehien irratetik? Aipatutako hori, zerbait kontatzeko moldeak oso interesgarriak iruditzen zaizkidalako. Azkenean, zuke testu bat sakona lamotza idatzi beharrean, azkenean dena pasatzen da zure filtrotik. Albiste bat egiten baldin baduzu irratirako, niretzat beti albiste hoberena beti izaten da, sarrera on bat izatea, eta gero albistaren gorputzan zuk aliketa gutxien hitz egin eta albezain beste korte sartu, eta zuke entzulea gidatzen duzulako albistaren protagonistak esan duenatik. Eta gero hortatik anaratago, batzuetan gero musikarekin ere alduzu jokatu, elkarrizketa batekin alduzu jokatu, komposizio ezberniak daitezke, ez dakit, iruditzen zait malgutasuna ikaragarria dela, eta malgutasun horretan mangote artista da, baina hor albistaren edertasuna hori atera daitekela iruditzen zait. Oso ondo. Eta izan dezu kazetaritzan oinarritutako beste zerein batzutan aritzeko aukeraik? Hasi nintzen ordezkapen txiki bat egiten Irunero aldizkarian, Iruneko 15 bat badela. Aldizkariak egia esan etzean beste erakarri, gero Antxeta irratian egon nintzen. Antxeta irratia asko ikasi nuen, azkenan tokiko edabideak dira bereziki asko ikasi daiteken leku bat, denetik egin behar duzulako ezinbestean. Eskubaloi jokalari bat elkarrizkatatzatik herriko alkatea zirikatzeraino, lerroburu bat emateko, eta hain osoa da, horre ikasi nula desente, eta gero kanpora joan nintzen, Lisboan beste kontu batzutan ibili nintzen, Airbnb-ko arreta zerbitzutan, hori ere sekulako aventura izan zen, eta gero horren ostean naiz irratian, eta naiz irratian, eguneko goizeko 8 atea joarte, hola. Bueno, Pelle, urten poderioz, esan dezakegu kazetaritzak berak ere aldaketa ezberdinak eman dituela, kazetaritza egiteko moduari dagokionean behintzat. Zuk zeuk esango zenuke gaztetan kazetaritza tradizionalaren estilo edota ikuspegia ezberdina dela? Hau da, gazten kazetaritzak, esan nahi dut. Seguraski baietz, bai. Ze garai batean kazetaritzak baliabide askoz gehiago zituen, eta iruditzen zaita abia puntu horretatik hasita, baliabide gehiago izateak horrek eskaintzen dio edabide bati kazetari gehiago izatea, kazetari horiek denbora gehiago izatea, eta denbora horretan batetikan albistaren bueltan formatzeko aukera daukazu egunerokotasunean, eta azkenan lanari beste sakontasun bat eskaintzeko aukera. Iruditzen zait orain bereziki abiadura oso bizietan bizi garela, eta azkenean jo behar dela sotaka jorrei, oinarrizkoetara, gure irakasle batek ere esaten zuen, azken finan gaur egun albisten
€160 edo gehiago oinarritzen dela pertsonek egiten duten adierazpenetan, eta azkenean horren eraginare nabari da. Adibidez, garai batean bestelako albisteak ere gehiago bazeuden, adibidez, idatzizko ikerketa kazetaritza hori asko galdu da, hori gaur egun nahastu da filtrazioen kontuetan, eta hor ultraeskuinak ere bere filoia ere topatu dut, ez dakit asko aldatu dira garaiak, denerako, berako eta txarrerako. Aipatu ez du garaiek aldau diela, kasu hontan, gure bizi ohiturak aldatu dian bezala, hainbat sektoretan, zer deritzozu gaur egun informazio alde batetik bestea muitzeko duen azkartasun nahi? Esango zenuke sakontasuna berehala sakrifikatzen dela? Bai, argi eta garbi, bai. Baina horrek, sakrifikatzen den bezala, azkenean, horrek ere eragin duena ere bada, pertsona batek edabide bat kontsumitu nahi duena edo entretenimendua kontsumitu nahi duen norbaitek ere izaera kritikoa baldin badu eta balio horiek zaintzen baldin baditu, pertsona horrek, hartzaile horrek ere heldu garen momentu batera pertsona horrek esan dezakela aski onaino, eta puntu horretatik aurrera akaso arnaz luzeagoko kontuak kontsumitzen az daiteke, eta irratigintzan hor dugun adibide bat niri behintzat iruditzen zaidana da podcast gintza. Podcastetan, denbora jakinikan, lehen elkarrizketa aurretik esaten genuen denbora zegoela, porrik 15 minutu horiek, jakinikan denbora egongo dela, patxada zar da ezakegu kontu bat, eta beste giro batekin, baina eguneroko albiste horiek esaterako adibidez guk gurean egiten duguna da boletina egiten dugu, 8 eta 5 arte, eta gero albistegi egiten dugu 9 gutxi arte. Estatu frantseseko irrati nagusietan ez dut albistegi egiten, soilik boletina egiten dute, pertsona bat sartzen da, boletina egiten dute, eta gero bestelako kontuetan ibiltzen dira tertulia gehiago, eta baina pixkat hori aldatu duaz garaiak, eta gu ere pixka nahi edo ez egokitu beharren izaten gara. Bueno, irratia egiteko moduaren inguruan ari gara izketan, edo kazetaritza egiteko moduen inguruan, nabarmen aldatu da ere, ez da, irrati egiteko modu hori zalantza izpiri gabe, baina zure ustez, zein da irratiaren zeregina gaur egungo garai digital eta visual honetan? Irratiaren zeregina iruditzen zaidana da, albistegietan ibiltzen naizalako bereziki, nik esango nukena da, gure hartzailea dena informatua mantentzea, eta kalitatezko eskaintza ematea, eta irratiak duena da, batzuetan serio jartzaitezkela, realitate gogorrean bizi garelako, baina, gero tarteko albiste batzuk pasata gero, ematen du aukera, esaterako, azken aste honetan, Raimundo Elkanasteroren azken abestia sartzeko, eso xelebraria, eta, pixkat gora bera horiek, eta beti bezala, irratiaren alboan dagoenari, berarekin egotea, konpainiare egitea, hori ere oso asebetegarria da, eta hori ez diot kazetari bezala, baizik eta irratiaren entzule bezala ere. Bueno, eta hasieran aipatu deun bezala, astelehenetik ostiralea goizeko 8 aurre entzuten zaiteu, baina guk oso ondo dakigun bezala 2 orduko zuzeneko batek lan asko izaten do, eta are gehiago, asteko posteunetan, egon behar balin batzea. Nolako izatea jardunaldi ardun batzutzako goizeko programa prestatzen dazunen? Zer erronka ditu 2 orduko saio batekia egunero? Erronkari garrantzitsuena aurreko egunean hasten da. Eta aurreko egunean, oinarrizko eduki guztiak, eguneko elkarrizketa, beste elkarrizketa txikiak eta analisi maiko kideak guztiz lotuak izate. Niretzat bintzat hori da erronka nagusiena. Eta behin hori itxia dagoela, naiz irratiak baduen elementu positibo bat bada, gure saioak informazioaren aria izena du, baina lan egiteko teknika ere da ari batean. Albisteak bere bizia du, albistea garatuz doa, eta azkenan guk uneko albiste egiten dugu, gaurkotzen ditut goizan goiz albisteak, urrengoa gaurkotzen ditu, eta gero heltzen zaizkigu aurrekoa direnak, eta gutxienez,
lan horretan ibiltzea, eta gero pixkat esan nukena da, konplexuena badela, ze girotan egiten den lan, epe laburreko pentsamenduarekin edo epe luzeko pentsamenduarekin. Kontua da, ni behintzat helburutzat izaten dut epe luzeko pentsamenduarekin lan egitea, epe luzeko pentsamenduarekin jazoera historiko urte-urren gehiago ere aldituzulako jorratu, pertsona interesgarriagoak aldituzulako ekarri irratira, noski, helburu horretan, pixkat ere balantza horretan ere bada, barkatu, urrengo unean saioa daukazu, eta hori ere bete behar da, eta saiatu behar da hori ere txukuna izatea, eta eguneko gaurkotasunari heltzea saio horrek. Eta, albistegiaren edo, informazioaren ariaren lehendabiziko edizio horren, hobeto esan da, zati bat gehien gustatzen zaizun aukeratu behar izango bazenu, zein izango litzatekela esango zenuke Pegi? Albisteak, elkarrizketak, analisi maila? Niri pertsonalki albistegiak asko gustatzen zaizkit. Ze azkenean, egunean heltzen naizenen egiten dudan lehenengo gauza izaten da, gaueko txandatikan heldu diren albiste guzti horiek errepasatzea eta txukun jartzea, eta azkenean albistegia txukuna irteten baldin bada, albistegiak izan baldin badu erritmo, entretenigarri izan bada, albisteak ondo baldin badaude, teknikoki ondo baldin badaude, azkenean horrek emate dizu gorputzaldi txukun bat, eta gorputzaldi txukun horrek ere jarrera on batean uzten zaitu, gero elkarrizketari eta analisi mailari txukun heldu ahal izateko. Eta nola aukeratzen dituzue eduki guztiek, gaiak, elkarrizketako pertsonaiak, analisi mailak? Analisi mailekin horre guk ikasturte hasi baino lehentxeago, hasten gara, telefonotara deika, guri interesgarriak iruditzen zaizkigun pertsonak lotzeko, pertsona hauekiko jartzen dugun irizpidea izaten da, pertsona hauek ekarpen bat egitea, eta baita ere oso garrantzitsua dena da pertsona hauek ez daitezela aztoratu elkarrizketa edo analisi mailan dauden bitartean. Zegia da, akaso gure analisi mailak esango nuke apur bat ezoikoak direla, agian batzutan izan daitezke pikin bat motelagoak, lasaiagoak, agian baten bat uneren batean aspertzeko arriskua ere badago, baina behintzat aipatzen diren gauza horiek izatea baliagarriak eta irakasgarria, zerbait irakasteko eta zerbait ikasteko balio dutena. Nire ezagun batek beti esan dugu, egunero zerbait irakasle izan dakoa, berak esan dugu, egunero zerbait ikasi behar da. Egunero zerbait ikasi behar den hori, ekarpen hori egin dezala gure analisi maikokide batek, ez izatea pertsona polemista bat, eolako zerbait, hori analisi mailei dagokienez. Gero elkarrizketei dagokienez, gutxi gora bera aurreikuspenarekin lan egiten zu, zer gertatu da, ze aurreikuspen dago, oso garrantzitsua izaten da albisteak egiterakoan, albisteak baldin badu data bat, hemen egun honetan bilera badago, juten gera taulan jarri, ez dakin horren bilera, eta egun hori heltzen dela, gogoan duzu, kaso deitu beharko zaia kuku bat hauei. Eta gutxi gora bera, gaurkotasunaren baitan helburu hori izaten da. Ordu asko ematen dituzu Pegi mikroaren aurrean, eta ez dakit, honek ematen dizun, edo baduzun, antenan, maitasun bereziz gogoratzen duzun elkarrizketaren bat, edo eta uneren bat. Bezakit, eskazkenen, zaila da, hainbeste pertsona elkarrizketatzen ditu, eta eguneroko erritmo frenetiko horretan hain sartua dago bat, baina adibidez hola, buru etorri zena da, pixkat, gainera eman zidan pena puntu bat zen, Iñaki Perurena elkarrizketatu nun, eman ziotelako Nafarroako Carlos Hirugarrena erregaren domina, eta joan behar da, leitzara erakustea Peruarri eta dena, eta ze gertatzen da, gizona, hoi baino goizago esnara zinuela, elkarrizketarako, segure elkarrizketak izaten dira, goizeko 9 eta 4, eta pena handia mantzian, zu ja irudi badaukazu elkarrizketatu horretaz, eta elkarrizketatu horretaz daukazu irudi bat, eta azkenean, zuen eguniko berena izan, eta pena mantzia, hori pixkat, eta gero, asko gustatzen zaidana da, Arnaldo Otegi elkarrizketatzea, ze
berak daukan kontu honetako gustatzen zaian gauzetako da, edozein gauza komplexu osondo azaltzen duela, gaitasun hori dauka, eta gero osondo da ona da ere bai, hauteskunde garaian elkarrizketa bat eskatu geniola, baina beste kontu batzuetaz hitz egin geniola, eta azkenean, azkenean hitz egin genuen gehiago independentzia kontuetaz, eta olako gauzetaz, eta azkenean, sentsazio positibo izan nuntze, bira, murgildua gaudenak hauteskundean, topera gaude, baina hemen, eta honekin zer gertatzen da, hau ere gizarteak honi ere garrantzia ematen diola, orduan. Noski. Eta pentsatzet, egunero saioa izan da, milaka historio, milaka pasadizo. Oantxe gogo ondezun pasadizo bitxin bat, zuzenekotan izan dezuena? Ez dakit. Ez que, esate izuena, eguneroko erritmo horrek... Claro. Horitzapen horiek, albo batean... Azkar jutek buru tezorreten itzen hori egia. Bai, ez dakit... Bira, horitzapen txar bat. Ui. Behin, abokatu bat elkarrizketatu behar genuen, guztia lotua genuen, eta ziginen, zuibarra zinen deika, eta esan zuen, ez, bulegora joan behar naiz. Eta fentsatzen baina, nor kristo zara, barkatu baina, hemen irratiak ordua dauka, eta zurekin hitzen genuen, eta lotu genuen elkarrizketa ordu honetan izango zela, eta, esan izan balu, 5 minutu beranduago, bulegora heltzen naizenan, abisatu izan balu, ez dago inongo arazorik, baina ja dena, gero ere gauza da, zer nolako gaitasuna daukazun, egokitzeko zuzenean gertatzen diren gora bere, ni horretan pixka gertatzen zaidana da, asko gustatzen zait, gidoian jarrita dagoena oso ondo errespetatzea, eta saiatzen naiz eraldatzen hori, eta esan nuke urte honetan igual, bereziki analizi maietan, jo naizela pixka modatzen, baina azkenean gidoia da gure salbabidasa, eta hori, eta abokatua zitzen hola, pixka purrustaka, eta asko kabratu nintzen, zesaten, baina, haizu, barkatu mutiko, nortzarazu, holako exigentziak izateko, eta zu arroa baldin bazara, ni arroagoa, naiz, orduan, horitzapen hori izan genuen. Eta ez dakit baduzun pegi etorkizunean garatu nahiko zenuken proiektu pertsonal edo eta profesionalik horrela dagoeneko gogoan pentsatuta zerbait. Ez dakit hola. Edo irratian, edo irratitik kanpo zure zaletasunetan, edo. Ez dakit, horra diez hemen gertatu zen podcastan oso ondo pasatzen nun. Niri horreimen kontuak asko bestatzen zaizkidalako. Baina, ez dakit, niri hola, asko gustatzen zaiena da arratsaldeko irratigintza. Ze ez dakit, adibidez lehen azalduanean gure analizi maila pixkan hola dian lasaiagoak, hausnarketarakoak, irakaspenak izatekoak, halako formatu bat arratsalden hobeto funtzionatzen du goizen baino. Eta ez dakit, baino oso egunerokotasunean murgilduan nago horretarako. Eta ze Davidek edo kazetarik inspiratzen zaitue? Ez dakit. Zein dituzu referente bezala? Eso ez galdera. Referente bezala. Ez dakit. Ez dizute bango izanikan. Ez dakit ez zaitu korritzen. Bueno, beste galdera laburrago batzuk ere prestatu ditugu, laburrago erantzun ditzakezunak nahi izan ezkero, edo eta baten sakondu nahiko balin bazenu, lasai asko sakondu baita ere. Hasteko eta behin, zer ordutan jotzen du zure iratzargailuak? Jotzen du 3etan, 3:10, 3:4, 3:20, eta 3:25. Pentsa, Eskenik zuen ordutegikin aluzina hoiet. Osea, zue bionakin aluzina hoiet. Baina nirea gehiago da, ja, beste lasaitasun batekin hartzen dudalako goiza. Alare. Nik ere ala egiten dut, ze berez, hasi nintzen anaria bat egiten, sartzen nintzen goizeko 6:00. Eta hor ja aztoratu. Ez dago denbora albistea gaurkotzeko, eta ez dakiz zer. Gero 5:00. Eta azkenean 5:00 ja sartzen nintzenean, ja hor ja zen, guneko behiratu behar ditut egunero periodikoak. Eta orduan, orain 4:00. Eta pixat arrera da, 4:00, baina azkenean, horren abantaia ere bada 12:00 ja etxean nagola, eta adibidez lehen 5:00 sartzen nintzenan,
12 ordu batetara oso zombia goten itzen, eta ez un fundamentu handirik lan egiten, baina orduan, zenbat eta goizago sartu, horrek laguntzen dit asko hobeto lan egiteko, eta gero, egun hauetan, egin dit grazia handia zen, murgildua baldin bat zaude alako saio batean, murgildua zaude 100%. Eta egun hauetan, Irunen jaietan gabiltza, pasan asteburuan kuadrilan eguna izan zen, eta bar, hartu nituen egun pare bat jai, eta bueltan izan da, hola pixka, batzutan ze mundu paraleloak diren, edo nola alditudan disoziatu nire kuadrilarekin ibiltzea, Irunen gertatzen direna, Irungo salseoak, eta alako gauzak, eta eguneroko gaurkotasuna, eta albistegien bizitza hori. Bi mundu oso ezberdin. Eta oso zaila egiten zaidana da, biak uztartzea, hori bai. Bueno, basi beharko ze irraten, Iruneko kotilleo kontatzen. Bera. Eta jazta. Vale, Pelli. Katilu bat kafe edo termosoa? Katilu bat. Nahikoa. Ondo. Duitan esantzeko, ondo. Eta zein abestirekin hasi goztenuke goiz batean horrela, albistegia? Ostras, bai. Nati Pelusoren Ateo. Hola, kantu horrekin albisteak ematea, ni arlen hasieran naiz irratean arratsaldetan egoten nintzen ez, egiten nituen, nire experimentoa, Spotify martxan jarri, eta goazen albisteak ematera, eta Ateo kantu horrekin oso ondo gelditzen dira albisteak. Hola, ematen dio ritmo handia albisteari, bai. Zerrendan apuntatuko. Bai, ondo jakitea. Eta zeiken dazu goiz gogor baten ondoren deskonektatzeko? Siesta. Balda un plano geik. Beharra. Eta baduzu maniarik zuzeneko batean sartu aurretik? Erritualen bat edo horrela bete behar duzuna edo zakit? Telebista piztea, ondo? Eta ez pare bat egitea, ezterria ondo dagoela probatzeko, ze egun hau eta azken aldian abil ezterria egin pikimat okarra, eta batzutan egun ongoizeko zartzea dira, esatea hola marrantarekin horrek asko kabratzen du. Eta primizen kontatu nahiko zenuken albisten bat? Bazaki, a ber. Irungo pequeña velocidad konzentrazio esparrua orainmen eremu bihurtuko dute, eta eskualdean izan ziren bortizkeri frankista guzti horiek kontantzeko interpretazio zentro bat izango da. Vale. Eta bueno, galderagu prestatu dugu kazetari erreferente batekin kafe bat hartu beharko bazenu, ea nor izango litzateken kazetari erreferente hori. Aurretik, bueno, ez diguzu izenik eman kazetari erreferente batena, edo bueno, horrela gustatzen zaizunik, baina bigarren aukera. Elkarrizketaturen bat, edo analisi maikideren bat, norekin gustatuko litzaizuke kafe bat hartzea. Analisi maikide bezala iruditzen zaite aurtengo deskubrimendu handiena niretzat izan da Maria Luisa Gurrutxaga. Ataundarra da, gainera. Baina Donostin bizi duk, da bera alderdi sozialistako hautetxea da, eta iruditzen zait dela hain antipolitika, bera propioki irakaslea da. Eta nabareitzen zaio, hitz egiterako garaian eta hola, dela irakasleagoa politikoa bainon, bera Espainiar Estatuko diputatuen kongresuan egoten da, eta esango nuke bera izan dela urteko sorpresa, eta ez dakit, beti interesa sortzen dit, nahiz eta galdera estuago adibidez, alderdi sozialista guzti badak egun hola dago, eta galdetu eta pixka bat estutzen badimezu, guk ez dara ez dugula inoiz estutzen elkarrizketatu, baina pixka tola iruditzen zitzen hain erreakzio humanoa izan zuela elkarrizketatu genunean, eta gaur egungo politikan alako erreakzio bat ez dela izaten, eta bira, hola esan zuela lehen erreferente bat, ezakit, hola, garai bateko, hola, burutaz, Stepan Aldamiz, hola, ze euskara maila bikaina, Bai. Hori bai dela benetako balio bat, eta ez gero guk egiten dugun. Eta ze egiten dazu programa baten erdin, papaten zuri gelditzen zianen? Muletillak. Ez que hori desastre. El que gainen naiz mila muletilla ditut. Galerak egiteko.
hor, pixka bat, eta esango dugu ere, baina hori galdetu Ibarri, seguro bera bakizkiela gehiago. Erabiltzen ditu muletiak asko, gehiegi. Bueno, gehiegi. Ohitura kontuak, azkenen ohitura bat hartzen balin baduzu, gero askotan zaila izaten da horrengantik urruntzea, ezta? Niri amak adibidez lehen esaten zian, Joar, pila bat esaten duzu, bada. Bada. Baina bada ze nola modo. Bada, vale. Ja. Ez dakit, eta arreta jartzen dion nire buruari, baina ez naiz konturatzen, ez? Baina hori, bada? Mundu guztik dauzkeu gure koletiak bakarrik zuek, mikrofon bueno, nire bai, baita ere, gero intzutaten den esatet, baina nola itzeitezu. Gero, fokoa edo hor daulako, baina bestela, fijatzen zea kaleko jenden, eta mundu guztik egiten den gauza bada. Asire. Bueno, Pei, eta oporretan zaudenean, irratia piztuta edo itzalita? Ikusi ere ez duzu egin nahi agian. Segun opor diren, baldin badire egun gutxi batzu, fuera, ezer gabe. Eta ez irrati, ez egunkari, ez ezer. Guztiz deskonektatua. Eta baldin bada opor pixka luze bat, no? Irratia guardian pitin bat piztu, eta listo. Eta albiste bat improvisatzeko beharrik izan dezu inoiz? Bai. Konbidatu ez darlako agertu adibidez? Gonbidatua ez delako agertu baino, improvisatu gehiago improvisatzen da, azken orduko bat irteten delako. Eta egia esan gustatzen zait, eta iruditzen zait improvisaziorik hoberena beti prestatu egoten da, hori argi dago, baino gaitasun hori, pixkat, eten bat egin behar dugu, aipatu behar dugu hau, eta ikusita edabide batean nondik norakoak azken ordukoa, kontatuko izet, desastre bat, gerratu zitzen. Joseba Sironen zentsura muzika. Gainera, zumarra gangoen dela. Atera zen albistean, nahiz goizeko 8:00 emantzun. Claro, guri inorrek ez zigun abixatu hori gertatuko zela. Ez da naizek emango zuen ikan albistea. Batzutan, komunikazio enpresa bezala, batzutan barne komunikazio arazoren bat edo beste izaten dugu. Eta bueno, eman behar da, eman behar da, eta eman zen, eta irakurrita goitik bera, erdiola, Ya está. Informazioa zabalduta hori zen importantena. Noski, hori zen garrantzitsuena, eta gero hau zapore on batekin gelditzen badin bezala, mini punto. Bueno, Pei, eta kazetaria ez balin bazina, zertan arituko zinateke? Azken aldian, eman diana da asko, hola, brikomaniako gauzak, olako gauzak asko gustatzen zaizkit, ez nitzake izango igeltxora, zen nireita igeltxora izan da, eta oso ofizio gogorra da, fizikoki sakrifizio handiak egin behar dira, eta gero bizi guztirako ondoriak izaten dira, baina, afizio bezala, erakartzen dian gauza da, konpondu gauzatxo bat, pintatu pixka bat, baratze gintza ere gustatzen zait, eta gainera baratze gintza iruditzen zait kazetari guztiok egin behar dugun zerbait dela, ze normalean ez duzu ezin bestean errespetatu beharreko urrenkera bat, ez dakizen bat egunero hau egin behar duzu, ez dakizen bat egunero beste hau ez, baizik eta beti badago margen bat moldatzeko, eta azkenean gure ogi bidearekiko lore zaintza gustatuko litzak. Eta hori eren pixkan nirean batikan ere bat horre kontuetakoa da, ze berak ere sekulako jardina daukan, lan asko egiten du, eta pixka, hola ibiltzen gara, berak erakusten dit bere etxeko jardina, nik erakusten dion nire etxeko jardina, eta behatzez ere, berak ematen dizkidan aholkuak ere aplikatzen. Bai, zuzeo, plan hori. Horrelako gauza gustatzen zaizkit. Eta pixkat mulatila eta bueltauz edo, konturatu gabe esaten dezun, gehien errepikatzen dezun hitze antenan? Bazakit, baino gehien gorrotu dana, galdera bat egin baino lehenago, galdera horretan kokatzeko esaten dudanean pixka bat. Zergaitikan ze zentzu dauka honek, ez dauka inongo, baina galdera baten aurretikan askotan etortza, pixka bat jakin nahi dugu. Bueno. Eta baduzu
amets profesionalen bat betetzeko naia? Jo, gustatuko litzaiakena da entzule gehiago izatea. Hori Begira. Bai. Biru, ze azkenean iruditzen zait Radio Euskadin egin un beka eta Radio Euskadin erritmoa guztiz bestelakoa da. Badaude argiak izango era. Eman badaude funtzionario batzuk egun batean egiten dutela albiste bakar bat eta listo. Eta guk gure irratian, naiz irratian, pertsona batek egun batean egiten ditu igual 5 edo 8 albiste edo egiten ditu oso langileak era. Eta iruditzen zaidana da, hain langileak garen ez, horren ondori izan beharko lukela, entzule gehiago izatea, hori da. Hori da eskatuko nukena, hori. Beti da posiblea, orduan. Hori da, jendea, aplikan zer cuento. Hori, eta gero baita ere, askotan ere Twitterren eta horrela ikusten dudana jende asko kejatzen da gure Euskal Herriko edabidetaz eta hola, eta ez daki non jarri dute hau eta ez daki zer, eta kejaka beste non ez daki zer. Eta askotan ematen digogua jartzeko, probatu duzu naiz irratia entzuten, probatu duzu, naiz irratia ez du zertan izan, probatu duzu beste edabide bat topatzea ze. Edabide falta inoiz ez da arazoa gure herri honetan. Euskal Herria da tokiko edabide gehien dituen herria. Gutxi gora bera. Euskal Herria hori ere bada balietako bat, igual zuk ez duzu behar Tele5, igual zuk behar duzuna da zure herriko aldizkariari arpidetu egotea. Bai. Nola txikiagoa denez eta nola ez denez hain mainstream eta nola ez denez hain guain, bukatzen zikusten Ana Rosa eta Okupak eta jendaia guzti horiek. Bueno, pegi gehiago ezagutu dugu, zerbait gehiago, galderatxo batzuekin behintzat beste zerbait atera diogu, eta ondo, bueno, baina honezkero aspertu zaiguna, isilik hemen eduki dugu xadi. Ez naiz aspertu, Gustura egun. Gustua naiz entzuten, bai. Nik netaz ez dakueta inbeste esateko, ulako itzari ez dakuetelako, baino hanek ateako izki hitz batzuk bai. Xabi, zuk ezaguezula etorrik hori gezurre da. Bueno, gero aipauko deu. Bueno, eunen araberakoa izaten da, gaur pixkat espesito nahu, baina saiako beha buelta ematen. Zula sai, zeateako izundik. Bueno, Xabi ezaune deu, esan den bezala guazenen aterazan, guazen 6.0. Errin aurretik ezaunen nahitzen. Errin aurretik bai. Bueno, beste... Ana Jesusen seme izatea, tio. Oida, beste horregatio. Bere ama pelukera eta nere ama pelukera, pues gu... Gu biok txiki-txikitatik Kontxi pelukeran alaba eta Ana Jesus pelukeran semea. Autografoak etzizkibuen eskatzen, baina iaian. Ia, ez daunekin gea. Oida. Bueno, Xabi, zu guazenen ibilizinen, ja pandemia baino lehen. Pasadi urte batzu, ja. Bai, kontu hau, Jo, ja, 30 ni aiau naiz. Zu aiau zeia. Zuk arte joka dituzu, baina nahi aiau zaizkit. Zuri aiau zaizkizu, ja. Gauzak ez di asko aldatzen, lasai. Vale, eskarrik asko. Vale, zuk noiz eitxoituzu. Agustuk 6an. Agustuk 6an, vale. Ordon, esperantza daukau gauzak ez di asko aldatzen. Vale, Xabi, nola iritsi zinen guazenea? Zuk bila uzan duen, edo etorri entzitza izuzatik askotan nola izaten da asko entzuten zaie aktore eta kasualidadez laun bat kastinea laundu eta zuri hartzen zaituela. A ber, nik justu dakit nola jauna izen gaur ataun irratia. Bai, a ber, egia esan bere momentun, aukera hori egia da etorri bezala intzitatela, eta zeatik esatet etorri bezala, bere momentun kastinetzan apuntatu nintzen agentzi batea, zuk ezagutzezu ze agentzi danan, eta baina urte, aspaldi apuntatu nintzen, eta nik inungo esperantzaik genuen agentzi hortatik, inoiz deituko ziatenik. Eta alako baten, aukera eman ziaten, pelikula bateako kastine egiteko. Hortik etzan ez erratea, baino hortik gutxia eskaini ziaten baita, guazten telesaila zala eta hor kastine irikita zehola, eta aber parte hartuko non, eta aber presneon hor parte hartzeko. Eta nahi hori pixka eta hundi etorri zitaten momentun, ze nik abesten eta dantzatzen ni naiz oso jaioa, naiz oso trebea,
Orduan bildur pixkat eman ziten, baina bueno, asko pentsatu behalare, baiezkoa eman nien. Eta hortxe, abia gauzan nire aventura, casting eginez, azkenen hartu intziaten, eta ez ustekoa izan zan, etzako. Bai. Bai. Eta casting prozesuri beti esaten da, luzea izaten dela. Hala izan zan? Hasi zinetenetik castinga baiezko definitiboa izan arte? Hor daunantzako nik ustez beti dela luzea, ze beti zare hor azkeneko berediktori noiz emango izuen zain. Eta bai, nahi da luzea intzitatela. Gero askoz motzago intzitaten grabazio eun horiek. Naiz da luzek, baina horiek motzago intzizkiten, zeia hor lasaiago neon, baina tensio hori aurretik hundia izan, bai. Eta akordatzen zea lehenengo momentue ikusi zen itunen irudik, ze izan zen telebistan, bertan, emisio garaien ikusi zatik akordatzen naiz, lehenengo kapitulo hori batea ikusi gendula kuadrillan, baina aurretik zu ikusita zen den, edo momentun gukin ikusi zen duen lehenengo aldiz. Hombre, a ber, guazenek aurre estrenaldik egitxu, claro, lehenengo esklusiban, benetako fanantzako, eta gero ja bigarren mailako fanantzako, ez zuek izan zite pixka bat hor. Ze gero galdetzen izuen, eta ikusi aldia zue horre kapitulon bat, eta ikusi aldia zue zemo zibiliana izen da, ai, aztu intzat ez dakiz zer da, bai. Se supone nik atea benitula bere trapuzera eta bain behar hombre, hemen aprovecha, da. Así que... Eta ikusi zeinen lehenengo momentu hori, pantailan gaina petxatu eta aurrestrainaldin pantaila hundin izango zala, bai. Zemuz, zure buru ikuste hori. Zemuz? Bai. A ber, lehenengo sensazioa, lotxa hundie. Ni beti izan naiz lotxatie, eta nire buru lehenengo zorri ikuste, lotxa mantziten, bai. Eta, sensazioa, ez dakit, ona eta txarra aldi beren, ze egia da, jendek ez dakit ondo gehitzeatiko, baina esaten zite, nahiko ondo ikezu, nahiko ondo ikusten zazu, enekin nolako, zea zeukezula, aktore sena, eta ez dakit zer da, nik aktore senik ez dauket. Eta nien itzen ondo ikusten. Kritikona beti nik uste zentzu hortan ni izan naizela, nire burukin. Bai. Bueno, ez daukuzula aktore senik, gero itzengo dugu hortaz, baina... Dukintzazu baietz. Bai, netzat bai. Oso imitatzailea hona zea. Xabi oso imitatzailea hona da. Baina txikitatik irakasle guztik imitatzen zitu. Naiz observadorea, beti zanez, oso observadorea, eta gestukin gehatzeko itakoa, eta... Bai, baukezuzuk. Bueno, Bota. Mobil bat entzuten dut? Mobil Nik ez. Igual, a ber, kantana dan. Nire ez da. Agian bai. Eske, no. Baina fondoko kanta espaldi da, Bai, baina, hasi da. Vale. Bueno. Ametxein dut. Bueno, Xabi, ze suposa uzon zutzat gaztentzako, azkenen guazen oso telesail famatu da, olako serie baten eotek, oza, fama aldetik, nola izan zan hori dana? Bueno, erronka potente bat izan zan. Eta banekin hor erantzukizuna handia ikuko nola, zuk esan dezu bezala gazte pila batek ikusten duen telesail bat da. Orduan, horrek presio pixkatera intziten, zezan nuen, ondo behar da, eta behar da bezala interpretau, nire paperen ondo sartu, eta batez, gero etorriko ziren feedback hoien zain, onak izan zitezen, alik eta ondo nahi behar nola konstiente nintzen, eta saiau nintzen, alegindu nintzen, naiz eta gero igual emaitzak ez izain oso nire gustukoa, baina hori ja lehen izan dizuten bezala autokritika. Hoi da. Gugea beti gure txailik handinak. Hoi da. Así que. Eta grabaketatan, pentsatzet, une graziosok, zorok, kontatzeko mukok izango zenituela, bat gogoan garrie? Bai, bat baino gehiago, bai, uda horrek emantzon. Ez dakit, ni adibidez naiz pertsona bat sakea daukena, jateko garaien, eta hor eszena batzuk, ez dakit, guazen ikusi baldin badezue, badare jangelan daiken dienak, eta horre jatekoa galdetu izan diate baita, hori benetako jana izaten da, eta bai, hori jangarria da, hori jatekoa da, eta ez dakit zer da, plateren jarri, eta,
natualtasun ezin behartzala, interpretatu behartzala, eta hain natural hasi, ni dana bukatzen hola, zera, grabazion arten, platerekoa dana bukatzen no, beizi jarri behar, beizi jaten, bueno, parre batzuk, eta gero, pistinako momentu ere horre ontzan, pistina bota behar nintzenekoa, gero beize lehortu hori, estena hori azkenen banekin lehenengo natea berra zeukela, ze bestela grabatzeko nahiko komeri egongo zien, así que, eta, bueno, gero beste momentu polit batzuk bizizan genitun, bai, gure artean, esaten genitun txorra dakin, eta gero azkenen konfiantzak aurrean jala, bueno, konplizidade horrekin, anekdotak juntzien iken, bai. Ondo. Eta nola kudea zen du fama, ze egia da, ni bintzatzuken juten nitzenen, akorretzen naiz Durangoko azoka baten junginenen, bueno, ume guztik zurean, juten ginen pixkat eta kalen aurrea zijotzen, eta ume bat gurutzatzen bazen duen, umen aurpegi ezan nola, guazenekoa, eta jende pila bat juten zitzaizun, edo gerturat, oaindike, bakarren bate gerturauko zazun ikusteet ez? Oaindik? Bai, oaindik hola gertuatzen zat bakarren bat, azuk esazuna, ez komentari hori guazenekoa da, eta ez dakiz zer, da, gero asko bestia usartzen ez, zer zuri esatea, baina holako komentario katzetik bai entzuten dituzula ez. Hasieran izan zan batez hola boom hori eukizonen normala dan bezala, azkenen telebista oso bapateko zerbait da, eta hortzarenen bai, ezagunezean normala dan bezala, baina hortik denbora batea, baia ikusten ez dizuenen, baia hori diluitzen juten da poliki-poliki, baino bai, hasiera baten nei arraro egin zitaten, ez? Autografo eske, argazki eske, jendea ume gaztek etortzea, ez? Nerabek ez dakize esan ez ez ikusi izaitugu guazenen ez dakizer zu aimartzea, eta azkenen lio bat egizu xabizean, aimartzean, eo zein letxezean, ez? Baino bai, kuriosoa izan zan, eta aldi bere politia azkenen, ez? Bueno, eta gero guazeneko, grabaketa bukauzien, emisio hasi izan, hori udazken bukaeralde edo izan zala, eta gero urrengo udaberrin edo, zeakin hasi zinetan ez, kontzertu ezan, okerrez banau, egin zituzuenak. Bai, ni memorialdetik nahiko kortoplazista naiz, baino, bai, holako bolok izaten zien, hori, zuk lehen esan dezuna, Durangoko azoka daukedu on, gero beken egin genitun hainbat eta hainbat kontzertu, baino ja data zehatzak emateko ez naiz gaiz, esate izuten bezala, atzo gertazitaten ere, hola kontatzeko zehaztasunez, ez dute goatzen. Eta nola zan, ze horiek kontzertu horiek atera tabla gaineatea, eta eundaka ume behi da. Osea, nik pentsatzen nire burua jartzen detor, eta nola kudeatzen zen duen hori? Kudeatu, joder. Edo disfrutatzen zen duen, nik uste azkenan disfrutauko zen dula. Hasierako agerpen horietan, ez dezu asko disfrutatzen, zezutzakoren nahiko berrie da. Baina nik uste hor, kudeatzeko edo gomendagarrina izan daikela ez pentsatzea inortaunik, ez? Zuzarela, zure lankidek izan dakokin, eta bueno, zuk esan dezuna baita, disfrutatzea, teatzen-zea, eta ez dezu gehiagi pentsatzen zenbat ume dauzkezun hor paren normalen ilusioz beteta, hori bai. Karo. Eta bueno, hau, guazaneko esperientzia hau, okerrezpan hau, etzan izan lehenengoa antzerki mundun, zutzako? Hori, oain trapu zikin guztigatea gaitu, ez da, Adibidez, lehoi ez jantzita, Xabi? Bai, hori niz izan zan, batxillergon, ez da? Batxillergon, lehenengo maian, rosa rojo, izan gendun zuzendari, ez da? Antzerki talden. Bai, nahi, grazia hon dientziten ez da egobatuko zuen, bere izen eta bizenak, rosa rojo, da nik esaten izun, baina benetan hola izena eta izena gaina hori da. Bai. Ez, hortxe, nik ustet, hor garrantzitsu izan zala baita, zu horreotea. Ja, bio joan gainan eskutik eman da. Ze nitzen nia usartzen, eta zuk esan ziazunen, apuntatuko geha, uste dolako zehose izan zala, eta nik esan izu, hor kostatu zitatzen pixka bat erabakitzea, eta azkenen esan izu, venga, esperientzi politia izan daike, eta azken izan zan, baino xelebreare bai, ze betu ze papel eman ziaten, nei.
zurea zeintzan ja ez dut gogon. Zan, egin gandun Shakespearen udagau bateko ametsa, baino nik usteat ginela aktorek zeren pertsonaie baino gehiago. Orduan, Rosak, sartu zitu beste pertsonai batzuk. Gurek, ez dakit berez originalen azaltzen dien. Komikon arten sartzen zien, zaren 3 historia paralelo bezala, bai. Antzerki hortan, bai. Eta gurea zan komiko ezkontza baten ingurun dijo. Azken ezkontza bat, eta orduan komiko hiek egin behar du aktuazioa bezala ezkontza hortan. Bai. Ez dakit gure pertsonaiek nire inventautakoa zan, ni monjaz. Ui da, oain akordau naiz, egia da. Eta zuzi jotzen lehoiez, ez dakit berez lehoi hori azaltzen dan edo ez. Hortzeon, nik ez dakit, niko hendik ez dut ulertzen oso ondo zeiken zon, hor lehoi horrek zeintzan lehoian rola, baino hor neon. Gero gure launa inoare gukin atea zan baitare, eta beha ilargi zeon, eta... Ilargi, gero paretare, hor ematen zon asko ayuntamentu jarritako bezala zila, benetan, nik enitun ulertzen asko, eta gaur egun hendik urte batzuk pasata, ez? Beizte irakurriko dut, oindela, urte batzuk irakurri nun liburu badauket, eta beizte irakurriko dut, eta esango izot. Bai, buelta bat ematekoa da, bai. Baina hori ez zure lehengo zea hori izan zan. Lehenengo pausok horik izan zien, bai, egia da. Eta hola galetzen diatenen beti hori erantzuten dut, karo, egia da. Batxiergoko lehenengo maila hortan, antzerkin apunta honintzen, eta hortxe, bai. Bai, betxo. Nola dan bizie. Nolako dan bizie, bai. Eta bueno, oain esan dezaun, bizieia farandula mundu hortatik pixkat aldendu dezula, gizon serioa bihurtu zea. Ja, gizon serio xegoa bihurtu naiz. Irakaskuntzan. Naiz serioa, inoiz izango, baina bueno. Irakaskuntzan hasi zea. Gaur, ez dakit esan daiken. Bueno, hasi, eta ia bazoaz urte batzuk. Hasi, eta ia bani jo, bai, irakaskuntza mundun dailtzen da, hemen puntu getia da izaten dela importantena. Bueno, importantena hori eta funtzionaria baldin bazea hori ja da kulmen, kuspide. Eta baino ja badi urte batzuk baita ere, ze ni justo goazen 24 urtekin einon, 24 urtekin ibili nintzen goazenen, gero pixka bat luzatu zen, ze goazen etxean ingen duen, eta ja segidon irakaskuntzan sartu nintzen, bai, publikako zerrendatan, eta gaur arte, irakasle, bai. Eta zemuz, aldaketa hori? Bueno, esan gabe da, oso desberdine dala. Ze azkenen, baina bueno, bauke azkenen interpretaziotik pixkat irakasle izatek, ze azkenen klase baten sartzen zeanen irakasle rola, irakasle paperen sartu behartzea pixkat baita, ez? Eta jakin behar dizu pixkat baita zindan publikoa, eta hortik abiatuta, bueno, bronkak botatzen hasi, eta askotan zuri gustauko elitzezkizuken gauza batzuk egin behar izatek jozu, lanan parte dalako, ez? Bai. Orduan, irakasle papera da baita, ere? Hor, egia tokatzen zaiguna, hasi que... Bueno, zea zer serio guaz, beti azkenen papera igualentzare, baino, bueno, gustora nau. Eta, karo, zuk ematen diozu nera behi klasea. Bigarren hezkuntzan zare. Bigarren hezkuntzan, hoi da. Claro, igual, haiei, datakatik igual tokau zitzaien guazen ikustea. Errekonozitzea aldizue. Nola da lehenengo egun hori aiatzen zeanen, hondik ez zaituenen ezautzen zein di haien aurpegik? Bai, lehenengo urtea, oso kuriosoa izan zan, zatea, azkenen, koinziditu ziten, zean neola, Donostin instituto bat daten, Donostin, eta oaindik, karo, guazen grabauta genuen, eta aizien kapitulok emititzen, orduan ostiraletan beti grazi iguala izaten zan, ikaslek esaten ziaten, bueno, gaur ikusiko zaitugu, ez dakitzer, horre, aber nola iken dezun, ez dakitze beste, eta urrengo astelenen beti komentatzen ziaten, eta esaten ziaten, da, hombre, inkomodo xamarra momentun baten bai esaten zala, baina, bueno, kuriosa bitxi eta oain ja anekdota modun gordetzen dena. Oso ondo. Eta zuk faltan botatzen duzu antzerki mundu hau, aukera izan ezkeo planteuko balitz bueltauko zineke, edo ja beste garai bat izan zen, eta hortxe etzineke bueltauko. A ber,
bueltauko nitzeke. Baino baldintza batzuk beteko balie. Ze azkenen bakigu danok nahiko mundu inestablea dala, ez egonkorra, eta gaur lana daukezun bezala, igual bihar ez daukezu. Orduan, nei ez jakintasun horrek oso urduri jartzen dit, eta nik behar izaten dut zerbait establean ere bizin, planifikatzeko zerbait, ez? Etzat gustatzen gauzak gehiagik planifikatzea, baina minimo bat, epe mod zertain batea bai gustatzen datela, eta azkenen hori antzerkik ez dit proportzionatzen, edo bakit ez zitela proportzionatuko, ze ezin diate bermatu, hemendik 4 urtea, 5 urtea jarraituko detela hor lanen. Orduan, baina bueno, beste proiektu txikin bat, edo telebistako lanen bat, edo eingo nuke, bai, eta badetuko goa, ze azkenen bizie behare nahiko motza da, eta denboa guztin gehatzen zatena hor irakasle paperen sartuta egotea, nahiko aspergerri uste, así que aukera emango balitz, ez noke printzipioz ez etzik esango. Eta uztartzeko aukera eukiko bano batez, bai. Da. Eta, ja bukatzeko ezin dut, zure beste, oantxeak orda honezela, zure beste fazeta batek aipau behutzi. Batez herri onta lotuta daulako. Eta horre biok batea. Ez agir, baina ikuste zuet, beti batea ongeala gauza guztietan. Zu hemendik gerture lanen haitu zinen. Bai. Eta horre eikentzen duen, aktore lana horre haitzen zinen. Horre zautu ziazun gainea. Ze lehenengo gia lanoita, lehenengo, netzako etzien lehenengok, baina zuk ikusi ziazun nola ibili nintzen. Aipauko deu, Xabi, Barandiaren museon, gida modua aitezala lanez. Lanen, eta gero ni. Oendik gaur ikusietenen Barandiaren museoa hor nostalgi puntxu bat sartu zat. Bai. Hemendik musu bat bilatzen diola Amaiai. Oida, Amaiai musu bat, entzuten nahi bali mazaigu, oida. Eta zesan, eske Amaiak nahi asko erakutsi ziten. Bai. Lehenengo pausok ematen, errotatxoko giltzak nuntzeren, eta errotatxo nola irikitzen zan, eta nola funtzionatzen zon errotak, eta hori, nola... Aldaparo bat zertzan, da. Hori da, aldaparoa, Pentsatzen jartzen naiz, esate dut, hain zarra naiz ja, ze urte pila bat, pasadie. Pasadie. Ja, 10 urte. Pasadie. Ostras. Eta bertane, nik akordatzen naiz junitzela egun baten ikusten nola lan eikentzen duen, gero ni hasi bernitzelako. Bai. Da, antzuzkien danak, eta esan zen duen, honek egin baldin badu nik egingo detala. Danak, akordatzen naiz gainazan, jubilatu talde bat etorri zala, danak enkantauta zeren Xabik kontatzen zian. Xabik bere publikoa dala. Badakizun ere publikoa dala, eta beti bereziki ondo moldatzen ezela publiko horrekin, bai. Bai. Oso ondo, Xabi, ekson, zea... esperientzi diferentek izan dituzu bizi, baina... Eta gehatzen zatenak nik uste. Eta gehatzen zatenak. Oida, eta danak nik uste antzerki munduk komplementau dizula. Eta posizio paperi ezberdinetan egoten laundu dizula. Bai, seguro. Inkonsienteki seguro aportau ditela eta asko, bai. Gordiko 12 eta 7 minutu ez dakitan, telefonoren bat zegoen hortzi. Bai, ikusten ere adala, txen pixkat. Bai, behituen bet. Nora zoaz, ba. Bale. Itzaltzean ikon, isiltzeko, behizio txeiken badiate. Bale, txen, orain jarriko dugu abesti bat, baina nik bai mezu bat jaso dut. Arasirea. Ez dutxe bat jaso dutan, Zeinena. Goikoengatik. Goikoek mezua diari didate. Eta? Ja demoraldia bukatzen ari garela, kontuan, oseke, datorre, hemen dibiaztera lasai hor saioa badugula. Baina esan didate altxa egin behartzarela ulkitik, eta kafe makinaren azpikaldeko apaletan poltsa bat omen dago eta hori ekartzeko. Bastan apurrek eta astintzeko aprobetxau. Ja, bernik pentsatzen adan. Eta gero ja, telefonoan nahi bali maduzu itzali, Ea. Bale, hemen naiz. Listo. Bai, txain, kasko jantzi. Azkar bilatu duzu, Ja, argi zeon poltsan bat hor. Ja, bai. Bueno. Mezu badauke. Bai, nahi bali maduzu, mezua irakur deztakezu lehenik eta bain, eta ondoren barruan ez dakit, zerbait dagoen poltsa barruan, edo zer, baina bueno. Vale.
Irakorri ingo duzu. Bai. Bai. Irratiaren eta saio honen bihotzean egon zara, eta beti zaude. Oh, eta zure umoreak, zure irribarreak, eta zure berotasunak une guztiak berezi bihurtu dituzte hasieratik. Zurekin partekatutako momentu guztiek utzi dute arrastoa. Musika gaina. Eta katillo xume honek adierazi nahi du. Edari bakoitzarekin gogoratuko dugula elkarrekin bizitako barre algara oro. Eskerrik asko bihotzez eta segi horrela mundua irribarrez betetzen. Joar! Zepena gaur txaloak ez dutela funtzionatzen. Eigo ditugu. Gukin goio, da. Zenbat denboran etxoindeten. Nahiko beroko taza! Joder! Ostras! Leio ze grazioso daren. Leire eta Joar Summer Edition. Pentsa, Taza honek zenbat urte dauzke. Honek mordoa dauzke. 5 urte. 5 urte eta egon naiz. 5 urte taza hau eskatzen. Tanetza etxea emateko hemen utziko etala. Ez. Zuretzako da hori, Ana. Bai! Nahi duzuna egin hemen utzi edo etxera eraman? Nahi duzuna. Ai. Ze ona, oantxe hemen dikeran betu de. Ze polita. Estrena behar dut. Ja deseatzen zegoen eta... Eske taza hau da fantasia bada. Taza honek son grazietxeit. Ba, listo, Ane. Bale, eskerrik asko Joar. Eskerrik asko zuzendaritza. Dana. Bueno. Ja desioak beteta, Ane. Ja, bueno. Bai. Oraindik Bat gelditzen zat, baina bueno. Kontako izut urrengo neoten geanen. Bale. Ez da esan behar horrela, bestela... Ez. Kontako izut urrengo, beste deseo bat auket. Ados, bale. Bueno, ba, orain bai, ja bestitxo bat entzungo dugu, lasai, itzaldi edo isildu mugikorra. Bai. Eta gero jolas bat egin etorriko bat. Oso ondo ba. Venga. Urazpi jaiota, urazpi nil, nere patua idatzita dabil, korronte hauek ezagutzeizkit, ondoratzen saiatzen dabil, ta nila saiemen urazpi. Denborak dena bere lekun jartzen, nabil, burua bueltak ematen, gaizki, inoren laguntzai gabe, zabiltz, nire indarrak agortzen, erotu nahian zabiltza. Nabil, burua bueltak ematen, gaizki, inoren laguntzai gabe, zabiltz, nire indarrak agortzen, erotu nahian zabiltza. Erotu nahian zabiltzala, tanieroak gaino nintzen. Olatuen gainin egalik gabe, eguzki azpilan ilargin pare, hemendik lasai igeritan gare, takaitza badator urazpin bare, ondoratzen saiatzen dabil, ta ni lasai hemen urazpin. Denborak dena bere lekun jartzen. Nabil, burua bueltak ematen, gaizki, inoren laguntzai gabe, zabiltz, nire indarrak agortzen, erotu nahian zabiltza. Nabil, burua bueltak ematen, gaizki, inoren laguntzai gabe, zabiltz, nire indarrak agortzen, erotu nahian zabiltza. Erotu nahian zabiltzala, tanieroak gaino nintzen. Nabil, burua bueltak ematen, gaizki, inoren laguntzai gabe, zabiltz, nire indarrak agortzen, erotu nahian zabiltza.